Igande arratsaldea, pilotaren tenorea, hoi baino beranduxeago gatoz, gaur arazotxo batzuk izan ditugu, gure unitate mugikorrak gurpil batean ez dakit, zulatua, zer izan duen, pixka bat atzeratu egin dizkugu horrek gure planak eta jaialdia bera ere atzerarazi du, baina tira, Lekunberriko antolatzaileek ez dute eragozpenik jarri, enpresak ere ez, eta zuek ere hortxe zaudete, degirik kendu gabe izan ere ikusteko izango da gaurko jaialdia. Lehendabizikoa, txapelketako partida, Joseba Ezkurdia eta Iker Salaberria, nor baino nor gehiago ligaskako lehenbiziko puntuaren bila. Eta ondoren, Altuna hirugarrena ari izatekotan zen, baina lehengoan Artolaren kontrako partida bukatu zuenean Ezker Sorbalda kargatuxe zuela iruditurik, gaurko partidari uko egin dio, ala eta guztiz ere norgehiagoka zoragarria geratu zaigu. Elezkanok eta Zabaletak jokatuko dute alde batetik, maila handiko bikotea da, elkarrekin txapeldun izanak dira. Bestetik berriz, Pello Etxeberriak eta Martijak jokatuko dute. Abel Barriola, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xabier, eta pilota zale guziri. Bueno, haze jaialdi daukagun. Bai, jaialdi ederra, Xabier, hemen gaina beti jende asko izaten da, Lekunberriko jaian jai pilota lekun, eta gaur berezik esan genuke giro berezia daula, beteka da ikaragarri ikusiko du, eta bai, partiduk ere bado bere xarma, do deitu nahi diozun bezala, ez, txapelketako partidua, egungo lauteriko txapelduna, Joseba Ezkurdia, bestea beiti datorrena, Iker Salaberria, eta bueno, beste gauzen arten hori ikusteko gogoare, bai, ez, favorito Joseba Ezkurdia, baino... Oso Iker... favorito, zuretzat ere? Nere ustez oso favorito, bai, baino ikusteko gogoa, diot, Iker Salaberriantzako beste koska bat dau, eta ia beste koska gorago dagoen koska hortan nola moldatzen den, ez, Joseba Ezkurdia fisikoki ere asko estutzen du, eta hori dena ikusteko gogoa hundiz egia esan. Elena Azpeitia, arratsaldeon. Arratsaldeon bioi eta bueno, pilota zale hoi ere bai. Gaur Elena Azpeitia gustura, lehen da bizi Bilboko pilotalekuan izan da, han 2800 lagun, gaur armailak arratsaldean erabat beterik izango dira, eta hori gozamen handia da. Ba, esan behar nizuen pilota eguna borobila dela, Xabier, eta gainera guri ba, tokatzen ari zaigu goiz-goizetik bizitzea. Goizean, Xabierrek esan duen bezala, Bizkaia pilotalekuan 2800 lagun izan dira hiriburuak izeneko emakumeen torneoaren finalean eta hirugarren eta laugarren posturako partiduan, bi partidu eder, estu eta on ikusi ditugu, eta begira, etorri gaur arratsaldean Lekunberrira, armailak beteta, giro zoragarria, eta ia, hoxe bakarrik, eta gainera jendeak hoxe eskatzen zigun, ia, partidu onak ikusten ditugun, bai, ia, eguna borobiltzeko, gaur arratsaldekoak ere partidu borobilak diren. Hiru hiriburuak izeneko lehiak eta horren azken bi partidak, hirugarren eta laugarren posturakoa eta finala biak ere oso estuak, gogorrak eta onak izan dira, eta ea orain gizasemeen arteko partida hauek ere onak eta gustagarriak irteten diren. Txapelketakoa lehenbizikoa izango da, Ezkurdia eta Salaberria ongi berotuta daude jada, etenaldi baten ondoren lehenbiziko sakearekin itzuliko gara. Lekunberriko udal pilotalekua, jaian jai pilotalekua, jaietan dira Lekunberrin, jai ederra dugu pilotalekuan ere, Ezkurdia eta Salaberria lehenbiziko partidan, ligaskako lehen puntuaren xerka. Oso favorito, Joseba Noski, bitxapeldunak elkarren kontra. Alaxe da, bai, behira. 2022ko bitxapeldunak, Joseba, maila nagusiko txapelduna da. Eta normala da noski, oso favorito izatea, baina Salaberriak lehengoan urrutiko etxeari irabazi egin zion. Pilotaria da arras. Eta ikusi beharko da pilotak ere nolakoak diren, eta Josebak zenbat eragiten dion kolpez, nio, haze sake atera duen, baina haze erantzuna eman dion Ikerrek ere. Partida polita benetan, bai. Eta gustura ikusiko dugu. Bai, eta nik uste, parkatu, Elena. Ez, Benjamin Lazkano, artekaria dut ondoan, eta txapelketako partida denez, bueno, pentsatzen dugu diru agorri aterako dela, baina zehatz mehatz jakiteko, Benjamin, arratsaldeon. Arratsaldeon, Elena.
Hori, esaten ari ginen, Joseba Ezturdia favorito izango dela noski, ez dakit dirua nola aterako da. Bai, nabarmen, atzatzen da favorito, 1200 eskatzen ba, atzatzen ari gara, baina momentuz ez da atzatzen, baina nabarmen da oso favorito, bai. Hende asko, beteta gaur, frontoian. Gara asko ikenduna, gure lagun artekaria bat, eta hau da, zora garria, arman jaguzti beteta, oa, pozgarria da. Lan egitea gehiago guztatzen zaio itxurez mikrofon aurrean hitz egite baino, guk eskaini diogulako gaur hemen Jose Ignacio Galartzari berari galdetzea eta ez esan digulako. Eskerrek asko, Benjamin. Zuri, Elena. Zuri, Las Mias, oke? Okay. Si, kuate guztia. Kuate guztia. Jose Ignacio Galartza da. Amal fuertikano, a kuadro. Amal fuertikano, a kuadro. Eta... Bai eder antolatu ere, eta jendeak bai ederki erantzun ere. Bai, alaxe da, bai. Lan handia bino beida, eh? Nola dauden armailak. Toki historikoa da nola baita esatearen. Hemen beti zaletasun ikaragarri ondu da. Errikirol guztietara eta pilotara bereziki. Beti izan dudu jarraipen handi eskupilotak esan nahi dozu hemen. Taberna bat egiten zanen ere, kuadrila bat bino gehiago sumatuko dituzo, ba, pilotaz, pilotari buruz izketan, eta pilota bizitzen duen bailara bat da. Eta partio hori dagokionez Xabier Alaxe da, bai, favorito Ezkurdia. Eta ikusi bar, Salaberriak nik uste guain arte, olako maila ikaragarriko pilotari baten aurka ez dula jokatu, eta berak duen gauzarik onenetako bat eixo da. Aurkaria beti ongi jokatzea behartzen dula. Bueno, balenda biziko sakean, hankasartzea ongi bai? Egin du ikarra. Sake laburregia atera du. Bai, eta Xabier, lehen aipatu dozo, haze sake egin duen Joseba Ezkurdiak, eta erreparo anendu nahiz pixkoat, eta Salaberriak, azken egin ditun, beroketan egin ditun, azken bisakek motza egin ditu. Eta bere botilero Ferminari behitzen zion, alei esan ez bezala. Ez diot, hartzen neurri ez diot. Esaten zuta, beida. Beste horre, beste gertatu zitzaion. Herenegun, amezketan, matari. Berotzen ari zela atera zuen sakea, luzegi atera zuen. Eta gero, partida hasi, eta atera zituen lehenbiziko biak luzegiak izan ziren. Bai, eguan bosta falta izatekin, luzegi falta izatekin ere, pilotari estutu ikenda pixka bat. Eta oso kontutan hartzeko ere bai, Xabier, frontoi hontan, lurrean ta jokatzen uzten du, frontisen ere bai, bino ezkerparetan oso irregular ateratzen da pilota. Batzutan tira bestetan heldu iken dio, hor ikusi da. Sake gaiztoa atera du Ezkurdiak, urrengo pilotak adak, txapara alde egin dio, bana! Bueno, ba, opari bana egin dute. Bai? Eta ea orain. Iker. Ikerrek neurri hartzen dio. Talentando, azako... dos veces pegando así de la chapa, con un poco más altura. Fermin Escudero. Arroxiago ateratzeko sakea, ezain txapa gainean. Eta partidu hori, Salaberriak zenbat aldiz, ametxinote do partidu, olako partidu batekin. Bere erritik ez duz urruti gainea, Lekun Berrin. Eta olako izarra handi baten aurka. Hau ona. Bai, oso. Eraman Ezkurdiak. Txokoan luze nahi zuen, ez du askori gozatu. Joseba! Hor nagusituko da askotan. Aparteko katza ematen dio pilotari Josebak. Ezker eskuin, besagain sartzen denean. Aurkariak dantzan jartzen ditu. Bai, Xabier, eta itxurere ala ematen du, ez, Joseba goin nahiko dula, ez, aukera dauken onoski erasora joanen dela, pilotan bile joanen da, tanto bukatza joanen da, bino, albado behintza Salaberria frontisletik urruti euki, eh? Da, hoi da ikusteko gauzetako bat, ez, horren indartsue, olako zezena den Joseba Ezkurdia baten aurka, fizikoki ere nola erantzungo du Salaberria. Sake, gaizkoari erantzun aparta eman dio pena izan da hori goiko txapara joatea. Bueno, oso pilotakada gutxiko hasiera. Lau tanto, 9 pilotakada besterik ez zenbagarriak. Aure lengurten ikusi ginun, lengurten ez dakiz zein zien hemen lauteren jokatu zuena, baina hasiera oso azkarra izan duzen, gero luzatu zen partidue. Da, venga. Pilota pixka bat lasaitu zienen, eta... Dario eta Agirre izan ziren pasan urtean hemen. O bai, alaxe da, bai. Arrazoi dozo, bai. Eutsi Salaberria. Mateatzen duen. Ep, kontuz. Irriz egin du, gero oinetara joan zaio baina jaso. Beste bolea bat. Ongi goizu eta erra. Baina aurreratu egin da, gantxoa ona.
oso onak. Ja, Soiosebak dena ordu, beretzat ez du oso txokora ere jo. Iritsi eta pasa. No, izan du aukera, eh? Ai. Izan du aukera. Gantxo onaren ondoren, Josebak bere leku hartzeko lanak izan ditu hor, baina ez du aukera baliatu. Koizu otarrak, eta azkenean berriz ere, abia duraz. Gau, eh? Bai, azkarri itzuli da, eh? Bai, azkarri itzuli da, bai. Lau eta bat. Lau minutu. Defentsa hundi edun pilotaria baita Joseba Azkurdia. Ze samardu Joseba Azkurdian gati. Hemen zabale jonden pilotari etzen erresa, eh? Azkar etorri da. Baino, bueltan ez da eramatea. Gero ez dio aukera garbie ez dio utzi Salaberriai. Ta horrek asko balio baito. Baina, bakoitzen joera pixko bat ikusten da. Salaberriek aukera txiki bat ikusten baldin bado, erasorako baliatu nahiko do. Joseba Azkurdia galdiz, ematen duen nahiago dula tantoa luzatu. Venga, Iker, venga! Anketara jokatu batez ere askotan, ta abia durakin. Sake ona. Eraman. Azizkiba eman dion. Eta nola erantzun dion, Ikerrek. Bolea ere ona. Ona, eta eh? Ezker Orman sartu gainera. Bost eta bat! Bai, ziba undie botez eta gero, pixka bat arrotzen badio boleaz, luze boleare. Eta gero, beste detaile pare bat, ez? Partidu hasi denetik, sake onak indikio Joseba Azkurdia, baina errestoan ez da iren bila joaten, botera jartzen da. Ez da, alarraizko undirik hartu nahi ezpalu bezala. Bueno, tantoa luzatu inbardo, jokatu hanketara aukera ona etorri arte edo bera gutxein arte. Ala ematen do, ez dakit kanpotik. Makin Azkurdia. Josebaren anaia eta botileroa. Oso, na? Nio. Mandio, Kulako, mandio. Ziba berriz ere. Eta tanto, eta orain partida eten egingo duten oski Salaberriak eta Eskudero oso demora gutxien sei eta bat aurreratu zaie. Joseba, oraintxe 6 minutu, 6 eta bat, iragarkietaragoaz. Hasta ahora no te hace más que cortar todo el rato. Y no vas. Sí, además... Pero vienen muy bajas para ir adelante también. Sí. Estás haciendo lo que sea, ya iría ya si pudieras. ¿Qué? Y no vas es porque no puedes todavía. Intenta adelantarte a la jugada ahora, a ver. Pero estás restando muy bien, eso es lo mejor. No pierdas la confianza, ¿eh? Está cuando él tiene el peloteo, te está pegando muy rasas. No te da la oportunidad, te tienes que ir para atrás. Intentas y tienes que ir porque ves que no puedes. Venga. Hay que esperar a ver si falla él o pillas alguna para poder acabar tú. Sin miedo, ¿eh? Sin miedo. Venga, Iker. Con convencimiento, venga. Fermin Escudero. Ikerri aholkuak ematen. Bakei erantzuten ongi ariaiz. Bai. Ez konfiantzari galdu. Eta hemen lauterdiko espezialista undia izana Jorge Nagore. Especialista ikaragarrie, bai. Hiru txapel ditu okerrezpan hau, ez? Eta sakatzaile handia zen. Ez zuen abiadura hundirik hartu behar izaten zintarra hundiko mutila zen hor sagitzeko postura. Bai. Gero, buruz-buru eta etzen hain luzea, kolpez, baina hor sagitzetik bai. Ikaragarria ematen zion eta sakatzaile handia zen. Eta bai, hiru txapel eta beste final batzuk ere, bai jokatuak eta maila hundiko pilotaria zen bereziki lauterdia. Bai, zeharkako postura hori zeuken, ezkerrez ere besagain hartzen zunen, txokora luze, zabalera luze, eta gaina abia durakin. Esan liteke postura aproposak zitula lauter direko, saketik hasita. Haze sake hau ere, eh? Beldurgarria, bai. Beldurgarria, horrez dio, bat ere aukerarik eman. Zazpi eta bat aurretik! Eta orain arte, esan liteke, xaber,
Joseba Azkurdien pilotaka den abiadura hausten nahi dela partidu, eh? Eta urretik horreatik doala. Bihar gauean, ETV baten ikusi al izango duzue, Jaialai Ligaren txapelketaren lehenbiziko edizioaren finala. Erkiaga eta Gorka Sorozabal batetik, Ladutxe eta Baske bestetik, Lautigiru Lapurtarrak bestea, Bizkaitarra, Erkiaga, ikusteko izango da. Eta datorren ostiralean Bilbon izango gara Lauterriko txapelketarekin, baina ez Bilboko Bizkaia pilotalekuan, Deportibon baizik. Deportibo klube pribatu bada. Eta pribatu da, eh? Bai, bai, klub pribatu bada, eta hango zuzendaritzak nahi izan du jaialdi bat, Lauterriko txapelketako jaialdi bat eraman, eta ez dakigu noren aurka jokatuko duen Pello Etxeberriak. Gaurko irabazlearen aurka, oraingoz Luzegi, ez, barrenen. Ez, barruan izan da, oraingoz Josebak abantaila handia lortua du, zortzi eta bat aurretik da. Resto guzik, eh? Botera jartzen nahi da. Gantxoa. Zorara. Igarnean. Abiadura haundian moztu hau ere, ez da ginen zabalera nahi hau zuen. Ez dut uste, bino, gero indon kenion gatik, eh? Ez hola, gero kenio indola guztaz. Bai. Ez dakit. Begiratuta, venga, siga, eh? Izan ez denik. Ez sigaz, venga. Esango. Ja. Bai, ez ematen duen. Hala, ematen du, bineo gerezko ino indo guztu ezpaleo bezala, jotako pilotak adakin, eta ez dakit. Edo aurreko pilotak adagatik izan entzen. Hor naita botatako ematen zu. Bederatzi eta bat, Salaberriak tantoa bereala egin beharra dauka. Este sake. Eta sakez asko eragiten. Salaberriak izan du eramatekoa iruditu zaigun bat, baina beste iru. Bai, hause da lehen esaten ginuna, Xabier, behi da hemen ezker pareta jota zein non pilotak. Belaunetara etorretzaio. Hoi da, aurreko baten ez do jotzeik ere izan du. Hemen zeharka sakatu ez dio, eta abiadurakin ezker pareta jotzen duen ez da bat errexan antzematea. Aurrera tu egin da, Salaberria, eta ongi erantzun. Ongi, jaso Joseba. Botez goizuetarra. Badu zeinek animatu. Bai. Iritsi eta ireki, punpalaster ezin. Jorge Nagorea, etxaldeon. Bueno, de momento, con ganas de ver más partido, ¿no? Sí, la verdad que Joseba ha estado jugando muy de cara y la verdad, pues la verdad que no está hoy teniendo su mejor partido. Bueno, eras un gran especialista en esta distancia. Sí, bueno, pues la verdad que tuve unos años bonitos y bueno, y cuando hay un festival de 4.5, pues la verdad que me suele gustar venir a ver. Bueno, con el saques antes y ahora también, bueno, se marcan muchas diferencias. En este momento ya se me está haciendo mucho daño. ¿Entiendes que puede variar el partido todavía? Bueno, hombre, estamos viéndole al actual campeón de 4.5, ¿me entiendes? Y viendo cómo ha empezado el partido, pues tendría que darse muchas circunstancias diferentes para que pueda igualar a Salaberria el partido. Bueno, el frontón tiene un aspecto inmejorable, la gente está con ganas de ver pelota. Sí, la verdad que Lecumberri Paso es un pueblo de mucha tradición de pelota y la verdad que el frontón está increíble, la gente cae, lo que pasa es que el partido no está acompañando al público que ha venido a ver. Es que de casco, Jorge. Gracias. Amabi minutu besterik ez. Eskerrik asko, Jorge Nagoreri. Amabi minutu besterik ez, 57 pilotaka da. Eta amabi eta bat aurretik Ezkurdia. Ea, bigarren erdian zer gertatzen den. Amabi eta bat, Joseba Ezkurdia aurretik. Ladis Galartza, Galartza irugarrena, pilotari handia ere hemen da, armailetan. Eta beti toki berdinen esertzen da gaina, Lekumerrin jaialdi edenez. Aurpagi ezagun asko, bueno, ohikoak dira, ez, Lekumerrin ere Iñaki Gaztelu eta Patxi Zeberio, eta biak ere hemen dira gaur. Jose Martin Martinik horrena, errazkindar pilotari handia, Julio Soto, hau ere pilotan aritutakoa, Joseba Ezkurdiaren lehen gustua, eta Oreja familiak ore mordoska badaude hemen.
zaletasun handiko baiara, bueno, larraun baiara zen edo, ez dakit, da edo zen edo zer esan behar dudan, orain udal gisa bereizia da, Lekunberri, bai. Baina baiara izaten jarraituko du edo zer? Hala izanen da, errazkin iguste larraun dela behintzat. Errazkin eta Paraibar eta Etxarri larraun eta horiek denak, bai. Baina Lekunberrik orain bere izirik, bere udala du. Baina, hau, baiara guztia zaletasun handikoa da, eta lehen txago aritu naiz, Martinikorena egin izketan. Eta, harrigarria da benetan, errazkinen marka. Bai. Egun bat biztan lezituen, eta amairu pilotari profesional. Bai. Amairu do amasei ziren. Amairu izanen dio, ala esan bat izuala izanen dio bino. Burutenik amasei nuke palakta dena. Ikara, bai, palaz eta zesta puntan ere, bai, bakarren bat, eta baina ikaragarria da. Ikaragarria da, bai. Amalau eta bat, ezkurdi aurretik. Ea, Salaberriak lehen bailen eteten duen. Josebaren tanto hilara dau. Horre man, eh? Kantsoa, baina gurutzatu gabe, moztu Josebak. Eta berriz ere belaunetan etorri zaio. Ezker horma, gasko eltzen dio. Eta arazo handiekin dabil. Iker Salaberria. Goizu eta ere ez da, hemen dikoso aparte eta handik etorritako jende asko da. Venga. Ama bosteta bat, berriz ere tenaldia eskatu dute. Iragarkieta. Por lo menos cuando tengas oportunidad, tirale a la pared, con la derecha. Lo que sale mal para los dos. Venga, hay que seguir, eh? Ama sortzira arte, jarraitzeko moduan gara. Bueno, botilleroak lanean. Bai. Lan zailagoak ditu noski Fermin Eskuderok. Ez a seguir entrando al aire? Makin ezkurdiak baino. Te deja. No, es mejor hasta ahora. Resto bien de aire, eh? No sé. Sabes por qué te pregunto, no? Eh? Venga, tú no cedas, eh? Así pues. Eramateko sake bat izan du, baina beste bost ezkurdiak sake zeginak. Bai. Eta azkeneko sakeri ez diote erreparatu egi esan bino, sake guzik denak onak, eh, Joseba Ezkurdianak. Eta aurreko tanto hortan, nik uste izan duela, lehenengo pilotaka da, arrotu duna Joseba Ezkurdia. Beste guzik, azpitik, hanketara eta indarrekin jokatzen nahi da. Episko bat, antzekotasun bat inbarroa gino boseoarekin, urruti dauke, erabat, eh? Bat beso luzea baliz bezala, bestea motxagoa pixka bat, eta nahi do, Salaberria gorra aurrea sartu, baina ez diuzten Ezkurdiak. Erabat frontisetik urruti dauke, erabat. Ez diuzten inongo momentun bere joko eiken, erabat tanketara, erabat abiadurakin etortzen zaio pilota, eta hor zezen bat baita, Joseba Ezkurdia. Salaberriak alde izan du lehenbiziko sakea, laburregi atera du. Gero Josebak ere egin dio oparitxo bat, urase besterik ez oraingoz. Sakea berreskuratu du Ari Esker Salaberriak, baina geroztik ez du besterik atera. Zabalera. Ara, irristatu. Irriste egin du gainera, Ikerrek, amasei eta bat. Konfiantzaz bata, ez zinean bestea. Bai, bai. Bai, holako markagailuri bururi eustea oso oso zaile da. Ez, esateko modu baten ez deskontrolatzea buruz, ia ezinezkoa da. Zazpiko arrastutik abiatu da. Bote. Beste sake hon bat. Eta hori ere belaunetara etorri zaio, eta jasotzerik ez. Ama zazpi eta bat. Baina entzun entzun. Txaloak, animoak, gaztearen zat. Hirurogeita hamabost pilotak besterik ez, ama zazpi eta bat. Oso kontor. Salaberriaren gurasoak sufritzen. Bai, sufritzen Salaberria berare bai, eta bere ingurukoak ere bai, bere zalek ere bai, eta jende asko ekarriko zuen gaur Salaberria, seguro naiz, goizu taldetik, eta
Rafa. Horain aurreratu eginda, oso gara itxarrean tira dio kolpea, M8 eta bat, eta benetan azkar doa partida. Hogei minutu besterik ez, 76 pilotaka da zenbagarri. Eta lanak amaitzea falta, Joseba Ezkurdiak, lauterdiko egungo txapelduna da. Jokin Altunaren kontra irabazi zuen kontar finala ere, hiru txapel baditu. Eta partida honetan erakusten ari da aurten ere hautagai nagusien artean sartu beharrekoa dela. Iragarkietara goaz. M8 eta bat Joseba Ezkurdi aurretik. Eta 17 tanto segidan daramatza. Bana joan dira. Lauan pumpa. Hau ere oso gaiztoa. Eraman Ikerrek. Gantxoa bikaina. Jaso! Oso nahiko ingo. Oain duzen. Hori ere Jaso. Ezkurdia. Nire bat gainen dauke pilota Salaberriak, eh? Ireki. Oso ongio. Erki luze gurutzatu. Ordu aukera. Bika. Eta ez du barkatu. Bi eta M8. Ez du hori tanto erraza izan. Atera eta bestera ibili behar izan du, eta zaholetik bintu duen pilota gure ere. Ez zepakare erraza. Beno, sakea berreskuratu du. Gazte txalo zaparra da jauza duen Iker Salaberriak, Patxize Berio arratsalde hon. Gaxe berdin. Bueno, kirolaria sufritzen horrela ikusten denean, norberak ere sufritu egiten du. Bai, hoiz pasatzea, dintzezu, bueno, Joso askoz gehiago izaten edala, ikusten zaio Ikerrei bos ezin emez dela, ez? Ni uste deun txar bat egitzen edala, eta, bueno, pilotari hola ikusten zunen, da marka joa aurra di joan bezala, ikusten zu gehoz dago, ez dugu eta egida, ba, bueno, ba, dean gati gen, ba, sufritu itela, ez? Iñaki Gaztelu, arratsaldeon. Dena den goi mailako kirolean behar bada, kiroleari denok izan dizue horrelako partiduren bat, olako egoraren bat, ez da? Goi mailako kirolean, denoi gertatuko zitzaizuela behin edo behin horrelakoren bat? Ba, beti gorra izaten da, kirolari batekola sufritu behar izaten da. Partidue ez zailon atatzen nahi bezala eta bera jokatzen ez dunen, pues, olako marka aiuk izaten die eta oso gorra. Bueno, baina alare bi tantu egin ditu, jendeak auspotuko du, egia dena da Joseba Ezkurdia oso indartxu. Sartu dela txapelketan itxura batean. Bai, Josebak azkenen zere katxoa dauke, ez? Hiru lauterriko txapela irabazita dau, ikustea goiko emainakoa daula, ikustea ba, ja, fuerte daula, urten segulo sasoiak ikustea udaran, da, bueno, ikustea ba, kandidatu fuerte nahala, ez, txapela irabazteko. Segi, gozatzen, mila esker bioi. Eberio eta Gaztelu. Erremonte ez ezik eskua ere oso gustuko dutenak eta askotan etortzen direnak. Beno Basalaberria, erki mugitu eta bikain bukatu du hau ere. Lau eta M8. Bueno, bat tanto bikain batzuan Salaberriak. Hasiko zire sakar konpare, tapien. Hoi, espero gino pixko bat, partiu berak aukera zeukenen ere, ba bueno, gehiu ingotzula da, oain artesan bezala, Joseba gerezti utzi, berak gerezto, bere uneuki noski, baina ikusten da, hau, earkiken badaki Salaberriak, aukere ikikina daukenen aurreatu airen bila joan ongi sakatu, sakerreztoan minin. Asieratik okertu zaizkio gauze pilotaka da gutxitan gainea, hor beti pilotarintzako ez die momentu erresak izaten, eta partio horren zain jartzen denen horren denbora utzi. Sakea da, eraman ordea. Hauzo. Dotore, aurre kormara ino joan eta zeni behar, kiri urritu duen. Bost eta M8! Beno, bintzat, erakusten ari da horrein. Doainak ere badituela. Hori da, bai. Alaxe da, bai. Iaz, promozio mailako txapela irabazi zuen eta urten lehenbiziko kanporaketan final 8renetan
hiru espezialitateetan txapeldun izandako bat, menderatu zuen Mikel Urrutiko etxea. Ja. Eta Xaber, ligaskantan gertatzen dena gertatzen dela Salaberriantzako aurrera pauso bat, da bere ibilbidea. Zan nahi dut hemen ligaskan sartzea, oain noski gehiago nahiko dut, ala behar do gainea. Baino... Bika Imerriz ere saka errematean. Orain sakea ezker horna sartzen ari da, eta gero hor kentzea zaila baita oso. Eramateak ematen ditu, ematen du nahiko alan, kentzea askotan ezinezkoa da, eta gero hor gaiztoa da Iker, egira. Oso ongi joaten da bila, aurrekoa, batetik jodu, hau batet erditik, elauniko eraman behar izan du sakea. Eta gero Xaber lenguan aintzuten genien Jokin Altunari, ez? Ja, altura hauetan eta garai hauetan denek asko jokatzen duela pilotan, eta arrisko hori ikusten, oan ja joana dau Jose bat oso zaila da, egorei buelta amatia bino. Sakea duna pixka bat asmatzen baldin badu saken, dene dute erremate hona, eta denbora gutxi tanto asko iteko gai die pilotari asko. Ero orain, berriz ere sake errematean dotore egin du, hau asko zere zailagoa zuen, gainera, etorri zaioetan. Nienik, nienik. Aurratu batzatu. Baina, oso gibukatu du. Azti eta hene zortzi. Zor jasiko behira eta moti etzeko igualikoa. Baina, lasera zeiz egin zizkutu ba. Baina, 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 erota izan egin gordun. Oke, ez, esan egin du. Eta, behar, behar izkatu batzatu bizkatu. Un, gara aurrera, guztala gaina, garbi garbi, eta torre. Guztan aurrera, aurrera, baina. Eta, baina, con pelota viva. Y restando, también la pasan putas, o sea que tranquilo. Ahí está. Iker. Está la llevaita. Piensa en el partido, ya pensarás después en todo lo demás. Sigue jugando y sigue así. Ahí tengo a Duguruan, goizu etarrak. La rápida con lo que ha salido ahora, dándole y no llevando, es lo que tienes que hacer todos los partidos. Y ahora sigue demostrando lo que eres, ¿eh? Venga. Venga, Iker. Makinek berriz, Josebari esan dio, orain mehatxu egiteko, bai. Baina mehatxu bakarrik, gero atzera. Bai, kezkatu da hori sortzeko, ez? Sakatzen ari denari. Tal da pixka, lehen esaten ginuna eta Ferminek aipatzen zuna, ez? Hemen, pilota oso azkarra die gaurun, oso azkarra gero. Hemen, saken asmatzen baldin bado maila otako eozin pilotari, gero errestoan kentzea oso zaila da, eta errestoan hor airez baliabide handik dituen pilotari die, ia denak. Eta gauzek aldatu iten die. Esan bezala, ja, oso zaila, ematen du egoeran hori buelta ematea, ja, joana da, Joseba Ezkurdia, baino, pentsa, markagailun bertaxo ebaleude bie. Joseba Ezkurdia berak ere, kezka hundik eukiko lituzke restoan. Eta, ba, eta pega. Ze ongi, eh? Bai, ongi egin du, baina, gero, ez dio behar bezala erantzun, sako horri. Zortzi eta mezortzi. Aldea ikaragarria da, baina Ezkurdiari ez zaio guri bezain aldia irudituko. Bai, ala izaten da, eh? Pilotari gaina, igu aldo, hogeita sei baldin bazoaz ere. Beti kezka hori egitzezo. Dinak asmatzen baitio sakin, eta saki ikeragarri egiten madazkit. Venga, Iker, venga. Beti pentsamentu hori izaten da. Kezka hori. Ozoitxua benetan, eraman Ezkurdiak. Eta hor aukera polita izan du aurrekoetan denetan zabalera jodu. Orain kantxa erditsuan edo erdi zabalera ozuen eta txokora jotzea erabaki du. Erremate modu horretan ere bereziki trebea da, baina hau erori egin zaio. Emeretzi eta zortzi. Txapaganen balitz tantu izan entzen, eh? Bai, zalantzarik gabe. Osongi engainatu do, baina... Zabalea zin zuzenen gainea, eh? Joseba berare. Lurrera joan zaio zuzenean. Eta pilota berbera egin. Bizen baki dunarekin segitza erabaki du. Ezkurdiak. Zaila eran, man. Zaila zen ba horri ustea. Jaso! Salaberria, bolea indartsua. Zizki, karera. Horre eragin dio. Nori eliok eragin gorre. Z
zer nolako gatza eman dion bolea horri. Hogei eta zortzi. Sasoia handia transmititzen ari da Joseba Ezkordi. Aurtengo udan ez dugu inspirazioz eta etorriz eta oso errastasun handiarekin eta sumatu. Beste bolada batzuetan baino jamutsago sumatu dugu alde horretatik. Baina ja udaren azkenengo asteetan hobeto ikusi genuen. Bai. Eta lauterdian berriz ere sasoi betean. Aurreratu egin da Salaberria. Jaso, Ormabikoa, ongi moztua. Ezkurdia. Botez jarri behar izan du. Bai, makine ez zai asko gustatu. Oraingoan bai Airez. Kantxoa, hor da Iker. Bolea. Barruan hori ere. Haze defentsa. Kontrakantxatik orain Ormabikoa ez oso ona. Txokora efektu handiarekin. Jaso Ezkurdiak. Luze eta pasore, pasore. Erra benetan. Azte tantoa. Tanto gorra izan da. Horain ardeko pilotea. Erroski. Hogei pilotaka da. Biek izan dituzte aukerak. Josebak izan ditu. Pare bat garbi. Kantxoa. Ez du behar bezala gurutzatu. Ormabikoa. Ez da berak nahi bezala zabaleratu. Bederatzi eta hogei. Pedimos un tiempo. A tiempo. Tiempo. Etenaldia Salaberriak eskatua. Tanto gogorra izan baita bientza. Denbora. Hogeita amalo minutu dara matzate. Venga. Unda hogeita amazazti pilotaka da. Yes. Vale. Artu lo sabe, bende gut bat, berrestu no. Venga. Eta armaietan ikusi dugu. Venga. Resto nena jatu berriz, eh? Irati Zabala ere, gaur goizean. Iru hiriburuak izaneko txapelketaren finalean jokatu. La última garfallao. Pilotaria. Porque, como siempre has metido ganchos, has intentado cambiar. Pare bat alditan oi hartzu arresan dudana, baina ez lizartzarra da, Irati. Ai, ai, que te quiera ganar. Estutu ederra eman diete. Leire Garaik eta Irati Zabalak. Favoritoei, Amaia. Ahora tope, eh? Luego sacaremos dos. Eta Arrate Bergarari. Pero ahora aquí en el partido. Azken unean garaipena gies egin die. 2800 lagun elkartu gara Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Beno, eta atorren ostiralean Abel, Bilbon, baina Deportibo pilotalekuan Pello Etxeberria eta Ezkurdiaren kontra izango dela ematen du. Erra izango litzateke, eh? Ba, hala da. Eo zine aurra joaten delare ederra izanen da, eta bai txure ematen dut Joseba Ezkurdia izanen dela, eta bai. Biek lagun mina, biek entrenatzaile berdine dituztenak, elkarrekin entrenatzen dutenak, biek esango nuke jokatzeko modu berdintsua dutenak, oso pilotari fisikoak, gaitasun teknikoak noski. Más o menos. Ya se ha gastado un poco el otro. Está la viva tuya. Pilotekin hemen. Hala, pues venga. Nueva. Gaitasun tekniko oso onak dituena nola ez, baina batez ere pilotari oso fisikoak die ez. Eta zuken lehen aipatu zuta bai, sasoia transmititzen du Joseba Ezkurdiak. Azkeneko tantontan aipatzekoa Salaberri erakutsi duen defentsa eta ze ongi eutxi dion tantoari azkenean bukatu arte. Eta Ezkurdiak. Pello Etxeberriak ere sekulako erakustaldien. Sorian eta... Tendentzia alas izan du da udakoa Pello Etxeberriana, eh? Uda bikaina jokatzetik dator. Errespetua sartu du. Bai, errespetua handia sartu du. Sartu du, bai. Eta askoren ahotan dabil. Aditu askoren ahotan. Sake gaiztoa. Eraman Ezkurdiak. Kantxoa hor da Joseba. Eman, bida. Pasaiaia. Gainean da. Txokora egindu jokaldia, baina alere eltzerik ez du izako izuetarra. Gogeita bat eta bederatzi. Alen aipatzen zinu Xaber, sasoia transmititzen dula Josebak eta udan, bueno, irregulartxego ibili dela, baina nahi ditzen zaia pilotari hauek ja askatutako pilotari diela, erakutsi behar den guzti erakutsi du frontoian,
eta momentuak ere osongi aukeratzen dituela. Ja badakiela, bueno, Guantxa hau da benetako momentue, beti ezingo due, nahi bezala iritsi txapelketa batea, dino badakie hau dela hortzak estutzeko garaie, bereien onen ateratzeko garaie, eta nik uste hori bikain kontrolatzen duela, Joseba Azpurdia bikain kontrolatzen duela egoera hori. Hau beti, txapelketa daunen, tak, bikain. Nola daun Joseba Azpurdia esaten du. Josebaren azken sakea. Zabalera nahi eta zora garri. Bi atera ditu Zabalera eta biak kanto izan dira. Lehenizikoan irriste gindu Salaberria, goren honetan usainik ere ez dio hartu. Hogeita bi eta bederatzi. Erakustaldia egin zuen. Pello Etxeberriak Sorian, erakustaldia egin du Ezkurdiak Lekunberrin. Bi pilotari horien artekoa izango da multzo honetako irabazleen artekoa, ostiral gauean Bilboko Deportibo pilotalekuan. Eta estetik Jakak eta Salaberriak jokatuko dute, hori ere ikusteko izango da. Bai, bai, hori ere ikusteko izanen da. Ligaskanoek hori do, honen agiritsi diela eta hor partidu guzti due bere erakargirretasuna eta uereala izanen da, eta tentsioz betetako partidu, bi entzako, bereziki Jakantzako, hor uda hon naiketik zetorrelako eta pilota zalena hotan ere bera hortzegoelako. Eta galdu ezkero urrengoa, ja hankaterdi kanpoan. Eta esigentzia maila ere, ba, noski, handiagoa jartzen zaio Jakari promozio txapeldunari, baino. Hala, behar do. Aurrera Ezkurdiarekin. Hemen txen dabil, umez inguratuta, denak autografoak eskatzen, denak argazkiak eskatzen, pixka bat itxaron beharko dute, Josu Ezkurdia, zoriona. Ezkerri asko. Bueno, helburu denak beteta, partidu honetarako jarrita zen itxu duen helburuak. Bai, ez dira, azkenean ba, irazta zen helburue, puntu elortzea. Da, bueno, azkenean, ba, horreneko partidu honetan nervioso etortzen zeat, esu jasokin. Frontoia guna danetzako, baino bildurtu dut edortzera izatea frontoia honetan. Sakekin, kerarizko mina itea, da ikusia ez, behak hartu duen sakea, restatzeko zaila da, da, behak soio bukatzen zuen, da, bueno, mintzat iraziet, guztua, da, puntukin oso pozik. Amazazpitan doi reian egin dituzu, Joseba, hemen zortzi eta bat aurreratu zara. Bai, garbin hauken, ba, sake diiltzea nahi niola, ez? Sake gira proxetu benik usta da behak, sake batzu ba, gorputzea ez du bera indizkia. Ega aurreatzen diken zenen ikusi diken nion, da, bueno, eitzat pozik, takada poli bat indetor, eta, bueno, horrek egizan marrasa jujitzura, ez? Ja, tanto ibentaja hartuta, ba, lasaio joatzea da. Sasoi bete antza dela transmititu duzu? Bueno, ez da hit, egisa maikerrek ebeni emriko benetzu izin, da, batek ez duen dena jokatzen, bestea errezago jokatzeko, ez da, tanto gorgorrak ez dira egon, horri guztia nola egon gori zen fizikoki. Baina, bueno, ni guzti lanak ongi inda etorri naizela, gaur ba egisa ba, nervioso, bilurtu etorri naizela, baina, ni guzti tensio puntioi ona dela ez, beti alerta eta atentuoteko, eta, bueno, mintzat, puntu elortu eta horrenako elburu izen, eta haber bain zen pasatzen. Bueno, txapelketari hasiera bikaina eman diozuen bi lagun haundi, oso gertukoak izango zarete, ba, bigarren jardunaldian, eta iaia finalerako txartela jokoan, final aurrekoetarako txartela jokoan markatu berriz ere Peio Etxeberria eta zeu, gura ere Sorian sekulako orinez hasi zen, gaur zu hemen ere bai ikusteko izango da Deportibon, ez doiko pilotaleku batean jokatuko duzuen. Bai, Sekuleo jokatu gabeko frontoien, festival altxasune bat doa, nahi urruti jokatu zaito jarri diate, baina, bueno, da ontokin jokatu. Partiu zaia, Peio eagutzen nahi da, bai, udara asiratik punta-puntan daola, jokumai haundikin, bolada luze horri eusten nahi dio, eta goi hortzan noteko pelotari bada, ez, da, egizan, ba, partiu zaia daukotela, aldi beren politia, asko zautzegea, hori ez daito ona txarra dela, baina, behintzat, puntu garrantzitsua egongoa jokun, eta, berba, zeineke, atatzen dut. Giro zora garria Lekunberrin. Bai, frontoia ara da, zona honetan afizioa hundi edo pelotana, nire gertukoa nahi, zaitxak horritikoa, ikerreke jende asko karriu, eta egizan beti joten dela binte oso ona frontoia honetan da goza bat hona etortza. Zorion agi, Joseba, eskerrik asko. Eskerrik asko lina. Joseba Ezkurdia, sakeari etekin ikaragarria atera dio datuetan ere ikusiko dugu. Ezkurdia gorotara 16 egindako izan ditu, galdutako agoso gutxi hiru besterik ez. Salaberriak 7 egin eta 6 galdu. Sakez, begira. Hor alde ikaragarria dago. Hortxe dago alde nagusia. Sakeetan, begira.
Josebak sakez 9 egin ditu, Salaberriak bakarra. Eta gainera restuan eraman gabeko bana utzi dute, gainera falta bat egin du lehenbizikoa Salaberriak. Airez 5 denak ikerrek eginak. Moztuta 2 egin ditu Ezkurdiak. Ere bai. Eta haze jardunaldia geratu zaigun ligaskako bigarrena. Ostiralean bi partida izango dira, guk bakarra eman dezakegu noski, Altsasun jokatuko dutena, ez da telebista semana izanen, han multzo honetako bi galtzaile jokatuko dute, alde batetik Jaka, bestetik Salaberria. Irabazleen arteko herriz Bilbon Deportibon izango da, eta hori bai zuzenean ikusi ahal izango duzue, larun bat arratsaldean Tafallako Ereta pilotalekuan Elordi eta Artola ikusteko hori ere, eta igandean Eibarko Astelena pilotalekuan demoraldiari hasiera emango dion jaialdian Altuna eta Peña. Bai, dena irraragarria jardun. Irraragarrie bai, eta nik uste gaina gerota aurreago joan txapelketa gerota partidu garrantzitsuak die, eta lehen aipatu dozo beldurra eta kezkare bai, ez? Urduritasuna, ba aurrengo jardunaldin ere pilotari bat dino gehiago izanen die, ba, beldur eta urduritasun hori gainen eukiko duenak, ez? Batzu motibo bategatik, beste batzu gati, baino denak partidu ikusgarrik izanen die. Gaur Altuna hemen jokatzekoa zen, ez jokatze erabaki du, ezker sorbaldan badu arazoitik iren bat, eta espalditxo dabil, Bai, espalditxoko kontua du, eta bai. Noski, ba, lehentasuna lautardikoari iman behar zaio. Bai, alaxe da, eta normala da gaina, guan diken onena dator, txapelketako onena, eta ezagutzen du bere burua hobekien, hori ala da. Ala eta guztiz, zer nolako partida geratu den bigarren hau. Alde batetik, Elezkano eta Zabaleta elkarrekin. Lekunberriko jaian jai pilotalekuan Elezkano eta Zabaleta Pello Etxeberriaren eta Martijaren aurka, eta lehendabiziko partidako galtzailea Iker Salaberria. Ondoan, Elena? Bai, ondoan, bai. Iker Salaberria, bueno, horrelakoa gertatzen dira goi mailako kirolean. Bai, bueno, hala da, ez. Belarrondoko ondia zuta itxera, eta, bueno, ASR batez, ez da, ikasi eran, partio hau dobi jontzialako, eta horregatik ematez aserre. Psikologikoki jokatzeko ere partidu oso zaila, ez? 17 tanto segidan egiten dituenean aurkariak, ze gertatzen zaio, ze pasatzen zaio burutik, ez? Pelotari bate. Burutik gauza asko, ruleta rusa bat azkenen. Da, bueno, nahi nun tanto haine bai, prisaka, eta bon, ez da, partidu zaila niretzako. Nahi nun nire eman ez dut, nire laurden ikan eman, eta batez horregatik gana aserre. Mentzat irazit, beda irazit, eta mentzat, bueno, posilio zuitxe joan guztua zure eguneko una maten bat imaze, baina, bueno, gaur sanuko mezela ez dut. Nire puntu bat eman, eta, bueno, itxera oso aserra. Aldea, bereziki, sakean egon da, Iker. Berak 9 egin ditu zuzenean, eta zeuk bat.
Bai, ez dakit, aldea nik uste sakin eta jokun parte guztietan, ez. Sakatzeko lehenbiziko sakan ere falta, azteko desastre bat, eta bueno, gero part bera, que bueno, regalatu lehenbizio tanto, baina, bueno, zain ez, la partidu guztia remolke jo naiz, eta bueno, ez dakit, urre momentza partidua geixo jokatu hartu dut. Bueno, dena ez da txarra, hemen ez dago ezer galduta, gainera, bueno, txapeldunaren aurka zinen, asteko, etzen ligaxi asteko aurkaririk erosoena, zeuretzat ere, eta, bueno, beste bi partidu hau da aurretik. Bai, hala da, meina partidu zaila di aurrengo gare partidu zail bat, eta, bueno, gaur ez da jokatzen badin godu ez dakit deus egiteko, eta, bueno, mintzat, astentzear, pixko reflexionatu partidu ontaz, eta, bueno, a ber, urrengo partidu zen moratzen zen. Zergatik atera dira gauza zainok herriker, zergatik, berak ere asko jokatu duelako. Ba, etu dik, esan duan bezala. Bera txapeldun handi bada, baina, bueno, esan dizute, bai, nire ematen baldin badu behintzat, irabaz, berak irabaz eta normalan azen irabaztean niri, baina, bueno, zura ematen baldin badu behintzat, lasai goteko mogun zoa itxera, eta, bueno, nik aur guzte ez doala nire puntu bat eman, eta, bueno, hoe, bueltas, komo dela burure. Animo, altxa burua. Eskerrik asko. Vale, zure den. Iker Salaberria, partida oso denbora gutxian joan zaio, oso minutu gutxian, eta horrek eragindako aserrea da gehien bat. Barnean duena, erretzen duen zu hori. Ginekako hasi da, ze pilota jaso duen. Eta zer nolako erreztasunez, atzera Zabaletak. Bederatzitik jaso. Antxoa Ikerrek, Ikerrek ez, Danelek. Tello. Txokoan, efektu handiarekin, beste jokaldi bat. Bizkaitarrak, azpilota jaso duen zabal. No, azte lehenbiziko tantoa. Oso na, Etxeberriak ezker bolea jona izan du azkenean txokora. Esku-eskura eman dio Daneli, Danele garrebote ingurura, botez jarri da orain. Zaratamarra. Bai, hasiera gustagarria, Bai, horixe. Lehenengo tanto hau. Hortzen bat hobetu duen Pello Etxeberriak, hemen Zabaleko pilotoitan eskuinekin, Beti kostazaio hor pixka bat baino, ja. Pixkenaka, obekio, eta oan ja askotan aurkarie pasa egiten du, hor Zabaletik. Nondik, laueti. Eta gantxu ikarria, jo. Ja, soelezkano gatzera Pellok. Egun gorri diote ertekariek. Ezkerrez Ormabikoa, kanpora joan zaio. Alere, zoragarria izan da, grazia handiarekin galdua. Tabakizuen, nazioarte mailan indarra handia hartzen ari dela One Wall deitzen zaion horma bakarreko espezialitatea. Beno bat, Dimako Impact Pro txapelketa jokatu da Diman, rebotean One Wall klubak antolatuta. Rogue pilota kirol kluba Euskal Herrian sortu berri den lehen kluba da modalitate horretan. Sortu eta estraineko txapelketa izan da, asteburu honetan Diman jokatutako. Txapelketak Impact Pro laguntzaile Amerikarra izan du. Eta irabazlearen zat, 1000 euroko saria, besteak beste. 40 pilotari jokatu dute txapelketa honen lehen edizioan, tartean 4 pilotari Valentziarre ere izan dira. Trinketean iparraldean ari den Ekizilarrusta ere bai. Euskal Herriko ezkerparetako afizionatu onenetariko batzuk ere bai, Peñatazketa, Gaizka Karregal. 2001 modalitate honetan munduko txapeldun izan zen Iker Etxeberria, gaur egun Europako One Walleko rankinean Europako hirugarrena den Lurziarrusta, eta beste zenbait pilotari. Txapelketa larun batean hasi zen, hainbat kanporaketa jokatu zituzten, eta gaur goizean bukatu da. Txapeldun Lurziarrusta Dimoztarra. Txapeldun orde, Anaia Eki. Hirugarren geratu da Mikel Beldarrain, eta laugarren Albert Kiner Valentziarra. Anaien arteko finala oso estua izan omen da,
biset eta huts irabazi dio lurrek ekiri bietan bi jokoetan 25 ez barka 15 eta 12 nagusitik. Eskerrik asko informazioagatik. Eta fantu hau ere bizi oso. Eta hasiera oso politxe, erritmo hundikoa, esan nahi dut. Atzelari ongi, oso ongi, Daniel Elezkano berare bai, eta iruditzen zait protagonista nabarmenena Pello Etxeberri izaten nahi dela, eta hau esaten dut urrutit izartzen nahi delako, aurrekoa bera galdu do, bineo earki moitu do pilota, eta azkeneko hau totore izan du da. Eta Xaber, lehen gurten buruten dauket, Pello Etxeberrek ez zuen partidu hona jogatu, pilotarik izaten do min hori, eh? Hola, berare Lekunberritik urrutiko ez da, eta lehen gurten bera eta Zabaleta zien, Altuna eta Martijaren aurka okerrezpan hau, ez zuen partidu hona jogatu, eta dudik ez dago gaur etorriko zela, Pello, gaur... Arantza hori barru bai, duela. Bai, izaten do, askotan pilotarik hori. Berta xamar baldin bada behintzat, bestelare bai. Baina, nio, lehen gurtenen menen unongi jokatuta, urten atean nahi do barantza. Saiatuko da. Asiera zora garri bai. Dio partide. Elezkanoen ezker zeharra bikaina, Jaso Etxeberriak. Eskuin sotaman Ozdanel. Horri ikusgarri eta ezkerrea sartu, eskiniki. Martija, osatu gabea. Tokora Etxeberriak. Atzera Elezkanok. Oh, ikusgarri. Nola sartu zaion eskuan. Nola gurutzatu duen. Benoa, hasiera, zirrara garria. Laura oso ongi jokatzen. Aurrelariak distira. Haundiarekin, Baigorrin. Herriarena txapelketan. Gaur bertan jokatutako partidan. Darmendraiek eta Sanpolek. Berrogei, Barrenetxek eta Simon Lambertek. 32. Eta badi ere bai, Xabier pilota leku batzu jende oso gainen daula. Lekunberriko hau hemen badauk hemen, oztopo hau edo nola bai esatea erremin. Kontrakan salaburra. Bai, bilo jende oso gainen dau. Eta beste kirol bat ematen do, eh? Esan nahi dut, hemen dik gu gauden tokitik ere gainen ditu pilotarik eta hemen baloratzen duzu eta apreziatzen duzu benetako abiadura. Jokaera edo posture tekniko bakoitze. Eta joku berak asko irabazten do. Jendea gainen daune, pilota zalea, pilotarin oso hurbil daunen edo gainen daunen. Hori kanpoan izan da, Elezkanoren sakea. Oso oso gainean baita uten den zaleak. Gantxoa. Arruan, Martija aurreratua zen, Sotamanoz, Zazpira. Zabaleta. Uztagarri, eh? Garra. Frontixen ere ze soinu polite dauken, ez de eskerroneko frontixe den hau. Soinu aldetik. Oso txukun daukate pilotalekua. Eta armaietarako badago metro bat pasatxoko altuera duen ormatxo bat, baina ez du horrek askori gurruntzen jendea altuera, ez da desegokia. Beste zenbait pilotalekutan Gernikako Santanapen eta Laudioko aretan eta asko zaundiagoak dira horma horiek eta horrek gurruntzen du jendea. Baina hemen gain-gainean sentitzen dira zaleak eta gero giroak edartzen du pilotalekua. Hemen jende asko izaten da, gaur erabat beterik dira armaileak eta horrek jantzten du ikuskizuna. Elezkanoren bolea gaiztoa, Jaso Pello. Zabala zaintzera, jorateko esan dio. Bai, jatan lehi duzu. Ez zuen urrun, ez? Ez.
Olea gaiz. Doa oso. Erama! Hau ere tanto ona, eh? Bai, gora. Eta Pellori gora joan zaio. Azter nolako tantoa jokatu dut. Atzelarin arten Zabal eta Ematen. Protesak gitxiago aprobetsatu, gutxiago aprobetsatu, bino kolpea tiratzen. Asiera, asieratik, Martija gehiotan eusten, baina Martija lan horreri ezti inongo beldurrik eukitzen eta gaur ere ezti eukiko. Baina askotan ikusi izan du Jule Martija. Partido aurreatzen dinala, pilota gere lasaitzen dizenala, bere joku maila, gerota hobea. Esan edo gero, pilota gerota gehiago arrotzen eta gerota gehiago atzeatzen. Hoi oso berea do Jule Martija. Hor duzue, Julio Soto. Horritiar bertsolari ondia. Ianan kantatu berri da, Nafarroako txapelketan lehen postuan geratu zen eta finalerdietarako sailkatu da. Goitzen izango du finalerdietako saioa. Bolea loratua, Danelen aukera, ez du bukatu, Zabalera Pello. Listo. Hor da Martija. Zabaletaren sotamanoa, ongi Pello. Oso hasiera muitxu, eh? Bai, hori zen. Hor da berrizo, bikain. Hau eramanen do. Goraz, kanpora. Kanpora, eraman egin duen oso oso behartuta. Botea kanpoan, bost eta bi. Enrique Galarza, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, nola Lekunberrin pilota jaialdi bat izan galartzatarrak bertan izan gabe? Bueno, hemen guk batzuk hemen bertan bizi gea, eta bueno, hemen gustora, ez, etxe ondora, partidu ikustea. Bai, gainera hemen bultzatzaile handienetakoa da, anaia, jaialdi honena eta lan pixkat egitea tokatzen da, pilotalekua indotore eta ikusteko. Bueno, bai, anaia lan asko egiten du, ez, eta, bueno, jaialdia saldu, bueno, mobilizatu jendea, eta, bueno, gero, garrantzitsuna hemen anfizioa handie daula, eta, bueno, hemen jende asko etortzen da ia beti. Bueno, pixka lehen partiduak otzutzi du jendea, ez leia aukera nahi, handiagoa nahi eta espero zuelako, baina bigarren honen hasera bete-betea izan da. Bai, partidu oso horra jokatzen nahi dio baina arte, eta bueno, haber rola segitzen den, eta bueno, jendea binepen ba, gustora teatzeko frontoitik, eh? Bueno, hemen bi aldetan dauzkatu Nafarrak ezakit noren alde zauden, Enrique? Bueno, ni uste dute partidu oso parekatua dagoela eta bueno, oso zail ikusten dut, ez? Ikusten diot Pello Etxeberria oso ongi ikusten dut eta bueno, atzen pixka bat Zabaleta nagusituko da, baina bueno, partida irikia ikusten dut. Eta bukatzeko Lautardiko ligaxka hasi da, lehen jardunaldia amaitu da eta jokatu diren lau partiduak jokatuta hola ze itxuratzen diozu aurtengo Lautardikoari. Nortzuk ikusten dituzu hor goi-goian, betikoak edo izango da pistakan beren bat aurte? Bueno, ni betikoak ikusten ditut, ez, hor goian. Baina, bueno, ikusten diot Pello Etxeberriari oso oso ongi. Fisiko kire bai, ikusten diot oso ongi dagola, eta arriskoa hundie daukada. Ederki, Enrique, mila esker eta segi, aldiaz gozatzen. Bale, eskerrik asko. Enrique Galarza, Lauterdian oso, oso ongi jokatzen zuen. Jarrerak ere aproposak zituen eta oso espezialista ona zen. Sei eta bi aurretik dira gorriak, partida etenik, iragarkietara goaz. Thank you.
6 eta 2 aurretik. Gorriak, Elezkano eta Zabaleta. Zara Tamarraren sakea. Baita, orain arte esango nuke 6 eta 2 gorrik aurretik. Tantoan ekimena, eta partiun ekimena gehienetan gorriina izaten ari dela, eh? Zabaleta asko ematen, eta gero ordan aukera daukenen horra aurren bike mugitzen pilota, eh? Alegia, urdinak gehienetan defentsako lana egin beharrean, beti izaten dien lantzailegoa. Etxeberria boleaz. Zetik aurrera joan eta ongi astindua. Bai, ezkerraldea gainea. Ezkerrakin. Nolako erantzun. Bai, nik uste partio zen ezkerozik dena gozatu ditola Zabaletak. Ezkerrakin. Hau ere, beida, frontu zerditik gora dena jo ditu nik uste. Ta ongi gozatu gainea. Sota manoa pello. Garriau. Errebote ingurutik, lekuri gabe, gaiazu. Gain, hoietan, azpiti datu zenonetan gerri, eia gero tabekio sartzen dio, ja ongi sartzen dio. Etxeberria, txokoa dejada, txapara joan zaio. Beste bat olaxito. Azpieta bi, bai? Bai, baino, hau zai hotea. Doktore asko egindu. Hori txapara bete-betean. Amasei minutu tardi partidak. Elezkano bigarrenaren sakea izango da. Berreungarren pilotaka da. Urdinek tanto egiten duenen ikuste zuzenen saskire joanen diela. Pilota hoia pixka bala saitu da, Pello Etxeberria berare, indarren sartzen denen, bolea, zaire sartzen denen, noski minikien do, bino ez berak nahi bezinbeste iruditzen zait. Eta pilota berrie hartu nahiko duela, bati bat hoxe, bera iokun sartzen denen, aurkariri mingei oiteko. Eskatu eta atzeratu Zabaletak. Badu. Nor erraz. Ze ongi eskatu, eh? Ta non jarri, erraz ikusten da Zabaleta, eh? Ta bigorrik asko jokatzen pilotan. Ez da urdinek utxeiken nahi diela do, bai, galdu du, pilota bateo beste, gorrik haidea asko jokatzen, nere ustez. Ere. Denei golpea tiratzen. Aztertu gintzaio erabat. Zeharo, eh? Bai. Iru eta zazpi. Eta ermailan hemen goi-goian, bueno, goizean praka zuri ekin Bilbon aritu den pilotaria. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, haze pelota egune betea daramazun, Irati Zabala. Bai, bueno, doizen nik, eta guen, bueno, ikustea. Atxalde pasa, etxetik gertu ziren, da, doize. Bueno, goizean estutu dituzue, Leire Garaik eta zeuk Arrate Bergara eta Mai Aldai estutu bai, baina ez duzue garaipena lortzerik izan, penan pasata edo? Bai, bueno, goizean esan, de, partidu zai izan gozala, hasieran, bueno, ez ga oso ondo haiku, egeda maiare oso ondo haiku ala, baina, geho, bueno, bueltan bat lortu deu, eta hor txeia, ja, lortu deu. Bueno, zure elite mailan lehen finala zen, eta nik uste du denbora luzean gogoratuko duela gaurko eguna Iratik besteak beste. Bim, aurrenengo aldiz jokatu delako Bilboko Bizkaia pilotalekoan, eta 2008 lagun zituelako begira. Bai, joi da, bas, betea doatuko teno berezi izangoa, ze gainain beste jenden aurren peinaren zinuko kauta, eta
bueno, hasieran bai impresioa indula, baina bueno, geho ondo. Nerriok ta jundie. Bueno, eta nola ikusten duzu orain ikusten ari garen bibitako partidu hau, bueno, atzelaria izaki, ez dakit, eredu izango duzun Javier, Jose Javier Zabaleta, zein duzun gogokoen? Bueno, a ber, berez, Jose Javierren golpea inorrek ez dauke, ojala olako aukitzea, baina, bueno, gero, bueno, nire, bueno, jokalario erreferentea za, eskurdia da, eta, bueno, irabazin du aurrekoa, seke ondo. Gustora joan gozara beraz etxera. Bai, bai, bai. Aunque sea beak irazio, así que, oixe. Bueno, lauterdikoa emakumen pilotan aurki hasiko da, hortzi izango altzara. Bai, oain degen aiz apuntatu, baina, bueno, ez dakit, oain degen aurre atzelaria izan da, pues bueno, ez dakit, oain degen, baina, bueno, kusikoa. Ederki, Irati, basa egin partidot gozatzen, eskerrik asko. Aizuri. Irati Zabala. Gaur 2008 pilotazalenen aurrean partida erra jokatu du gizartzarrak. Leire garairekin batera estutu bat eman diete favoritoei. Amaia Aldairi eta Arrate Bergarari. Baina irabazterik ez dute izan. Halere, zaleak oso oso pozik. Pilota goize guardi zoragarria izan da. Martija. Garra pilotaka da. Eiterdian bote, erreboteko zulotik, eraman Zabaleta. Iken eskatu, oso ongi. Sokora, Etxeberriak, Jaso Elezkano. Pilota hobeki osartzen du eskun, Jule Martija. Gehi arrotzen eta... Zabal Zabaletik. Ongi Zabaleta. Etxeberria. Gantxo horretara heldu eginda, baina ez diokendu. Eta Danielek oso zorrotz. Etorri zaion abagunean ez du barkatu. 8:05 gorriak aurretik. Eta partidu ja hasiera bino geixo da, bino ona eta gorra, pilotaka da asko jotzen nahi die, oso muitxu ere bai. 251 pilotaka da, 13 tantoa. Eta gorrien lehengo pilota, eh? Ia hogei tantoko. Bai, urdinek ateratako pilota azkartxegoa zen, ikusten zen, berriagoa, azkarragoa, lurrean, gutxiago altxatzen zena, ala ematen zuen, berak ere sartzen ziren mingei joiten zuen, edo egiten dute, baina guan ja gorrik tantuin da bere pilota atera duen. Orain arte, gehien erabilitako pilota da, bi zenbaki duen hau, 10 tanto jokatu dituzte horrekin, 7 gorrientzat izan dira, 3 urdinentzat. Eta Jose Gebertzabaleta era bat eskuin sorbaldari heltzen aizaio, baina ez zaio, deus nabari, eh? Haze, pilotakadak hemen Zabala etorri den hontan ere, garbi-garbi tira dio golpea. Hini dago ere, eusko arrotu gabe, baina... Eraman Martijak! Barrura egin du pilota horre. Kanpora, bai. Eraman egin du, baina kanpora. Irrist egin du pilotak ezker horman horrein honetan. Deltzen dio, baina... Publizitateren... Izan liteke. Horrekin edo berak espero bino gio irrist indula do, eta hor pausua galdu do pixka bat, eh? Zabaletak. Eta partidu oso iriki ikusten da, 6-8, eta aurreti badoaz gorri, iruditzen zait biek ala biek ere, partidu oso nahiken aidielako dela, alegi ez urdinek aizki aidielako, eta bere maila pixka bat jetxiko balu, urdinek hor daude, esan nahi dut, ongi ikusten dila urdinek ere, hasiera ona lauen aldetik. Pilotalekua laburtzeagoa da, pilotarekin egokitu egin behar izaten da,
Eta rebotean, zabantzan geratu naiz, palekoa izan alda, abel. Ona, ona. Bai. Nikona, hasieran, goien izango tezen dio nahiko garbi ona izan du dela iritu zait. Eta pilota hau, ia denak eskumbiten sartzen, duan txeko ziko du. Ai, ez da giba, garbi ditu zera baino ez, ez, hor rukituko zuen, hor arrastoa. Haze, restoa. Bai, horixe. Gero, ezkerka da bizi-bizia, zortzi terdira. Eta Martijaren pilotaka da horri distira apur bat kendu dio azker orman barruan izan da ez da zalantza horrek, baina errebotazo eragarria izan da. Bai. Bai, pentsaba Zabaleta nola jotzen nahi den pilota, eta lehenengo errebote garbie berea izan du da. Bai, eta hor Zabaletak pilota gainetik nola pasatzen zitzaion. Ikusi behar izan du botea egin eta gero. Normalean aurkariak ibitzen ditu horrela, gaur berari egokitu zaio. Hemen nahi gabe, bino ise danketa jotzea, eh? Zabaleta ginduna. Kolpea tira egin dio. Bai, tira egin. Leku txarrera joan zaio, jasotzerik ez. Kolpe txarra hartu du gainera, Peiok. Bederatzi eta zazki. Herriz ere, bizen bakidun pilota. Arrotu gabe, bine, ui abia duda. Ezkerzear bizia. Ua, kusgarrie, eh? Aze pilotak adai jotzen nahi den tanto ontan ere Zabaleta. Txokora. Otorea, tanto. Kusgarria egin du elezkara. Hor behetik zer nolako trebezia duen. Erraz egiten ditu gauzak. Hau ikusgarri izan du da batez ere hoxe da inorrez da ontokire jotzea, eh? Pilotan artea dodeku nahi dio zomezela baino. Tak, behira. Bello pasa, Martika inondik inora horre ailetzek etzun. Eta pertsonal kisa berre nahiz aspertuko, lehenengo erdirez galetu, bino gustagarri izaten nahi da abiaduraz batez ere. Hemen ondondoan gaude ere baita. Zabaleta. Txokora berriz ere gizon gain eta gero irristo dozango traba edo zer egin du. Osongi muitzen hasieratik Danel Elezkano pilota ere, eh? Pilota pikein muitzen esan nahi da. Ben beldurtu da, Pello Gorpauso arraro bat indo, eta min hartu otezun do, bino ez do deuse. Bakoitze bere pilotakin nagusi da, eh? Xabier, hau pilota honekin Zabaleta asko gozatzen, pilota guztietara, denetara ongi jartzen da, eta Zabaleta doken beso horrekin pilotara gainera ongi jartzen baldin bada, eta ongi sartzen baldin bada pilotara, honek golpea parta dauke. Urdine gatatzen duen pilotakin, Marti Jabera erosogo dau, eta Pello Etxeberria jokun sartzen denen ere, ondorioz, Pello Etxeberria jokun sartzen denen, berak ere mingei joiten do. Zpira gotik ibiltzen da pilota ura. Sakea Bizkaitarrak. Hiru pilota, erabili gabe dituzte oraindik. Restoa. Ah.
Ongi Martija. Eskarzea rederra. Eta gero ongi eutxi. Kantxoa erki bihurritutakoa izan da. Erra izan da benetan. Astima txapaioa izana. Nola indun azkeneko momentun gainea, tak hortara luze jokatzen haitu da gantxa orain arte. Bere pilotak da gehiena, gau bihurritza joan da nabarmen, bida, txek. Azkeneko momentun zein nahizu. Bostanto zaurretik. Gorriak, irureun eta amabos pilotak da, ordu erdi partidak. Ez da dila eskasagoa izan bigarren erdia. Amabi eta zazpi. Beira, beira. Ola dauden armaiak. Lepo beteak. Giro zoragarria eta partida gozagarri utxa. Bai, lehenengo partidue azkar joan da alde batera, Joseba Azkurdian aldera, baina binakako partidou bete-beteko izaten nahi dela iruditzen zait. Erritmoz eta iristen nahi dela. Honai, beti nahi du gehiago, honai erantxiko bagino, babukaera arte markagailun berdin du joate hau ineginuke, oia orduan ja partidu borobile izango litzake. Errebote ingurutik Martija. Txokoan eta tanto, nahi bezala ere ez zitzaion irtengo. Txokoa nahiko zuen ezker ormaio duenean ormabiko txiki bat irten zaio Daneli, baina oso motzean joa izan da eta Pellok eltzerik ez. Baina dena nondik dator hortik. Martijak errebote ondotik eraman behar izan du. Bai, azken txampa hontan gainea zula hundigoak irikitzen nahi da Jose Gabier Zabaleta, eh? Asieratik asko ematen esan du, guainik esango nuke, ez da gehiago do behintzat atzeago dauke. Martija. Eta aukera gehiago etortzen nahi zaio Danele Lezkan hori. Ea, guain ere, eh? Ez asko arrotu gabe, baino. Honek ere merezi zuen suerte hobea. Ongi gurutzatutako gantxoa. Bete-betean txintxera. Zortzi eta mairu, oraingoan aterako, dute pilota berriren bat, guzti baietz. Bai. Bai, batez ere berak, berek joko egeio aprobeitzatzeko, eta gero aurkari gere ikusten dozonen bere pilotakin, Danel asmatzen nahi, da bino Zabaletak ez baita, gaizki jotako pilotaik apenas izan dugu. Ezkerrakin bat anketa joan zaiona Pello Etxeberria eta beste bakarren bat egitu izan dugu. Denak gozatzen nahi da. Eta gutxinez esatez du, bueno, pilota hori kendu, horren eroso ez da dinegon. Beda gora. Noixe da, pilota berri, lurren geixo ibili, jartzea ere bizkoa gehiago kosta, kontrolatzea geixo kostatzen da, hau ise bilatuko du urdine. Bederatzi eta mairu. Azpi azpitik eskuinea. Jaso. Terditi. Lauti sartu da Pello. Agona, ezkerrea. Ongi.
Pello. Bolea indartsua eskatu Zabaletak eta jaso. Atzera Etxeberriak. Jokora luze. Ezkerra ire oso bien tartera eraman Martik. Martikazuk esan dio, baino. Atzera Elezkano, jaso Martijak. Ne asko estutzen gorrik, eh? Tiran dabilzki urdinek. Zabaleta. Jokora jokaldia, ja sopello gozatu gabe. Horre destu asmatu, Jokora bizi-bizi danene. Gantzua. Horre! Kontuz. Ai. Kontuz gulen, hemen. Arkaitzetoiko etxea, Arratxa León. Naizu dira, Arratxa León. Bueno, Arkaitz Lekumerriko alkatea da, zer moduz doaz zerriko jaiak. Arkaitz. Ongi doaz pestak, aurrazkioneko guna, eta egia esan, eguraldia egin eta zorte hona izan dugu, eta aurtengo pesta ma oso ongi, parte hartzea handia, jende ilusioz, gogoz, eta pozik gaude, bai. Eta festei amaiera bikaina emateko, azte jaialdiak arri duzuen Lekumerrira. Bai, jaialdi bikaina egia esan, bai. Bi partida on, lehenbizikoa, bueno, ez da joan, espero genuen zain lehiatua, baina, bueno, bigarren hau egia esan, oso polita doa. Pilota zale aldugu, Lekumerriko alkatea. Bai, bai, semeak pilotariak dira, eta, bueno, zaletu gara pixka bat horren bidez, bai. Etxeko, beraz ere, badator ez, atzetik, badator etxean ere itxuraz ez, pilota erako zaletasuna. Bai, bai, bueno, pelota eskolan eraitzen die, eta kirol hori egiten dute, eta, bueno, gura soa tokatzen zaigu, atzetik ibiltzea, pixka bat. Beraz, pilotaren bueltan, bai zure karroaren aldetik eta baita txeko bauen aldetik ere. Bai, bai, hori da, hori da. Kargua berria da, eta tokatzen zaigu, ba, hemengo kirolak eta hemengo jarduerak eta sustatzea, eta, bueno, ba, gura soa bezala, zesanik ez. Bai, eta hemen pilotak inguru honetan indarra hondia eta zaletasun hondia dut. Bai, bai, larron baiaran egia esan, pilotari asko izan du dira, historian, eta gaur egun ere, zaletasuna hundia dago, eta pestetan egia esan, egunero izan dugu, pelota jaialdi bat, antizionatuena, eskolako aurrak, atzo trinketean xareko partidak, eta bai, egunero izan da pilota, bai. Beraz, etorkizuna, inguru honetan ziurtasuna, etorkizuna ziurtatu dago. Bai, bai, eskola lan hundia egin ari da, eta espero dugu etorkizuniko pilotariak ere, ba, ateratzea hemendik, bai. Baderki, mila esker Arkaitz eta segi jaialdiaz gozatzen. Bai, eskerrik asko zuberi. Arkaitz Goikoetxea. Oiartzuarra berez, baina Aspaldisko Lekumberrira etorria eta orain bertako auzapez, bertako alkate. Maiatzaz geroztik. Eta korriak badoaz, Xavier, maiten do. Ama, bosta bederatzi oso zorrotzer ematen, Daniel Elezkano. Pixkanaka esango nuke aukera garbixegoak etortzen, partidu aurrera doan ala. Eta asmatzen ere, bai, zortzen ere, bai. Ditu. Ormabikoa, Pello, gederra. Eraman, atzera Pello, gongi. Aita, kolpea, ontzu dozu durren do, Daniel, hartxe da, baino. Bolea gaizko atazte. Azte tanto, Bai, hor, zurrean eta bularrean eta denean hartu duela uste dut. Alere, ez du alda geletarako asporik. Ben, ez da sinale txarra. Oso motivatuta, Daniel Elezkano, Nola, segi dion pilota horreri. Bida, hemen errepikapenen. Kontrakantxa aburra izatearekin, bai, hor epailea eta, bai, ez dakit. Ni uste, nodekin edo zerekin hartu duen, Txema hor zurezko holki batean jarrita dago, eta ez dakit, haren buruarekin edo, belaun buruarekin edo... Ez to deus, Ja, ja, mira. Ufa! Bai, edo besoarekin edo... Ze katzakin jokatu duen berezik iten Etxeberria tanto hau, Hemen gobainko boleak adare, Mia, nola ematea.
eta Danel motivatuta ba jakinan azken boladan ba garai bateko protagonismoa galdua du enpresaren programazioetan eta txapelketetan eta aukera askoz gutxiagorekin dabil eta gero lauterdikoan pasara handi hartu zuen eta orain horrelako aukeretan ba erakutsi egin nahi oraindik nor dela alaxe da pilotari berdo hori eta momentu ere bai Xavier esan edo pilota partido gustagarri izaten nahi da ritmoz jendea gozatzen eta pilotari goriren nabaritzen baito nola bat olako adrenalina puntxu batekin bezala doetzen da eta hola ikusten dut Danel erremate eta jaso eta tantoa gorri haze pilota jaso duen ez dio askori jartu duen golpeak txarrerako bintzatez pilota harrigarria eraman du Zara tomoko aurrelari. Berriz ikusi behar dugu. Jendea txaloka izen, tanto izango zelakoan. Begira, begira. Erremate oso naiz. Amaita pelorena. Nundik joan den. Noizko bota duen. Lurrera bere burua. Eta arrastan joan. Olabaitor kolpea. Tiradio. Eta gainean. Eta pelori txapara. Hamasei eta hamar. Eta hoxe da. Erasoan eta defentsan gozatzen ikusten dut, Danel Elezkan. Julen Martija, gaur izenik gabeko kamisetarekin etorri da, baina badu honen berri hemen gainera, bueno, alde batetik Etxeberri ere ez dago oso urruti, baina aita hemen goxia baitu, Lekunberri erra. Martixeneko semea, hain justu. Zazpiter ditik. Jota gara hona. Ez eta sartu ez, ezkerrera azkenen. Eskuin ez Julen. Bildu Danelek. Gora! Zazpiter ditik indar kantxean. Aikagaren tantoa. Zen baditxo galdu, oso gutxi. Lau baditu honekin. Bai, Bi behartuta galduak izan dira. Asko, bi erresto izanen die hor azpitik sakatutakoak Pellok eta pilotroan. Pellok sakez bi lortu ditu, haietako bat sakez zenbatzeko moduko iruditu zaigu bestea eramatekoa. Eta arrez aparte. Azkerenko hau garbia. Eta bi behartutakoak. Egindako bat ere bai, eta gehien gehien agintzen. Beste pilotaka da indartxu bat Martija, gerrebote ingurutik jaso. Etxarren darrak. Zabaleta. Ongi Danel, oso ongi. Errekurtsatera du nor, Naita. Eraman Zabaleta, keinua ona, baita zartada ere. Ze tanto, ze tanto. Atzeraka etorri eta kontuzor. Eta tanto aparta izan da, baimarki jaren azken zartada ere. Amabi eta amasei eta partida ez dute. Erabak joana urdine, ez da gutxiagorik. Bueno, gure pilota emankizunak oso-oso audientzia datu harrak izaten ari dira. Eta badakigu Urrestillako Batiste eta Begoña ere hor ditugula. Degirik kendu gabe kanarietan oporretan egon arren. Orain ziemendik. Eta... Alaber... Oraintzi eta eskerrik asko partidaz partida begirik kendu gabe zaituztegun ikusle guzti guztioi. Partida etetea erabaki dute gorriek iragarkietara goaz.
Lekunberri. Jaian jai, jaietako azken eguna, baina ez edozein moduzkoa. Alkate jaunak esan du eguraldia ere lagun izan dugu aurtengo jaietan. Gogoan dut, hemen hainbeste zeleberkeria pasa zaizkigu. Izan ere, herri-zerriko ibili honetan, eta hemen ere bai, galantaskoa. Eurikin ez, behin? Euria, bueno, etzen gaurko egunarekin izango, seguru asko hilaren amabian edo izango zen. Hemen urte askoan izan gara, eta ba, urte horietako batean, Mikel Goñi zen tartean badakit. Eta partida jokatzen ari zirela, ekaitzak jo zuen, sekulako euritea izan genuen, euri jasa bortitz horietako bat. Eta orain pilotalekuaren sarreran hor isurbideak eta eginda daude, artean etzan alakorik, eta erabat hartu zuen kantxa urak. Eta guretzat ere beharleku arriskutsua zen gainera, hemen hainbeste kable eta izaten dituk, eta ura sartu zen, eta bida batean amaitu behar izan genuen, partida bera, eta hemen izuna noski. Baina orain hobeki prestatuta dago pilotaleku. Zabaletak, seiterdi zazpitik, jeitsi egina izan du. Berak nahi baino beherago izan da. Amairu eta amasei, eta hortxe dira? Hortxe die, bai, eta pilotakin gauzek aldatzen die, eh? Lehen aipatu du, Zabal eta emaiten zula, gero eta zula hundigoak irikitzen, gero eta gehiago behartzen, Martija, Elezkano pilota aurrera xego hartzen, eta asmatzen errematen, guain, emaiten du beste partiu bat, beste fase baten sartu gala bezala, eh? Pilota aldatu due, urdinek, eta Martija ikaragarri gozatzen nahi da pilota honekin. Urruti jartzen, bera, idabizkarra eragusten Zabaletari, eta Pello Etxeberria jokuri abiadura hundi ematen, eta ematen do fizikoki guan pixka bat ukitua guak ote dauden gorrik, baino agizo, hemen denbora gutxin berriz aldatu litezke gauze, dena den goi mailakoa izaten nahi dela iruditzen zait, eh? Gaurko binakako Lekunberriko partidu hau erritmoagatik, abiaduragatik jokatzen nahi den erritmo honetan utxindako pilota gutxi ikusten nahi ga, erremate politi asko ikusten nahi ga, atzelarik askibili darren atzetik aurrea. Arrapatuta dauka. Bai, arrapatu do. Eta ez du erkatu. Bederatzi egindako Elezkanok. Bai. Eta denak, bederatziak airez. Eta tan elek jo aurretin ikusteia mutan zegoala. Pello Etxeberria esan ez bezala, arrapatu nau. Eta alaxi izan du da, ez dio barkatu. Bihar Durangoko Ezkurdi pilotalekuan. Aurtengo, no, eta lehen edizioa da. Aiala Indigeko finala hundia. Erkiaga eta Gorka Sorozabal batetik. Ladutxe eta Baske bestetik. Euskal Telebista ikusi ahal izango duzu arratsean. 41 minutura doa partida. 466 pilotaka da. Martija zortzitik. Ongi. Fora. Una da. Zabaleta. Lauzter ditik bello. Lagundu egin nahi. Lanak endu nahi. Atzelariari. Bolea Zabalera! Erra izan daba. Bai. Graziarekin galdua izan da hau ere. Oso, oso otorea. Bai, gaina bukaer arte posturez doiarri, eh? Hola. Jokozkanpo zina ebalu bezala Pello Etxeberria do. Hiru galdutako Danelek. Hirurak erasoan. Begira, hemen arrisko hondiko jokaldi egitera menturatu da. Bera baino barrurako harrapatuta zeukan. Zoragarria. Sakea gamalau, errefera gamazazpi. Bizi.
iritsi eta hormabikoa, beste hormabikoa Pellok bildu Danelek eta ezin jaso Martija. Hormabiko baten ondoren bestea ez dira oso onak izan, ez dute elkar behartu jokaldi horiekin eta azkenean Danelek oso ongi moztutako abeira. Erraz heldu da eta dotore moztu du. Emezortzi eta amalau azken utxarteragoaz. Emezortzi eta amalau. Egindako asko Daniel Elezkanok amar hor marrekaren gurasoak. Daniel Elezkano. Atzera zabalera, ez da asko arrotu, baina. Zizatu da. Azen misila. Azen misila. Ikaragarria izan da pilota horrek zabaletaren eskutik hartu duen abiadura. Ikusgarri izan da, eh? Ez du asko arrotu, ebeira. Ematzen dut frontizen zerbait ukitu dula, eh? Baina ez, ez, ez da izatu. Hor, zulon bat ukituko balu bezala, do, jorz, baina ez da. Guzgarria izan du da, eh? Bi egindako zabaletak, diak atzean. Elezkanok atzera, atzera nahi. Horain bien tartera, jaso Pellok, bai pilota zaila jaso duela. Zabaletaren zarta da, Pellok jaso! Nola jaso gainea. Ezkerra irez ere, utxi. Ai, ze hona, ze hona. Zora garri da izan da. Pello atzelari lanetan aritu da, eta bakoitza bere lekuan jarria zela zirudienean. Zabaletak, jak! Efekto dun jokaldia, eta ezker horman hiltzera, leira. Oso otorea. Bai, eta atxeden aldi hau, emezortzi garren tantuko atxeden aldi hau, ongi etorri zaila iduitzen zait, bi gorriei. Txura ematen zuen kanpotik, bitxika bat olaia nekea urdinek ere, bai noski, herri mondiko partidu izaten ari delako. Baina ja nekea gainean balute bezala eta hoen berriz haze pilotak adak ematen nahi dien. Zabal eta bereziki. Gustuko pilota haute hau. Bai. Gorri. Bara, eh? Behin eta berriz, bizen bakiduna ateratzen ari dira. Amasei tanto dituzte honekin jokatuak. Amasei ez, hogeita bi. Zabaleta gasko gozatzen. Hogeita bi, amalau. Gau. Gorri entzat izan dira, zortzi urdin entzat. Beno, ba, hori ere alde. Hogeita bat eta amalau. Guantxe, abantailerik handiena, dai. Ez? Amalau eta amazazpi joan dira. Dai. Eta amazazpitik hogeita batera. Eta gorrik partio horra ateratzen badu esan bezala, hor txampa baten emaiten zuen urdina fresko esego bat ez da dut ino. Partio osorik hartuta, partio bikaina jokatu dela iditu zait, eh? Etzek iditu urdina berreztasunik. Inongo berreztasunik eman dieteni, gorriena izan du da meritu guzi, asko jokatu du. Bai, eta Pelloren datuak kaskarrak dira, horri bakarrik erreparatuz gero. Baina
lanerako oso egoera erraza ez du izan. Urrutitik eta atzera. Elezkano zoragarri. Aurrera joatearekin Martika ere aurrera arazi egin du. Eta Sotamanoz buruz gain pasatu dio gero pilota. Elkarrekin binakako txapeldun izan ziren Elezkano eta Zabaleta. Ikote haundia da eta gaur berretsi dute. Ordu eterako segundo batzuen faltan geratu da partida. 500 eta 14 pilotaka da. Partida honetan jokatu duten lau pilotarietako pik hartu dute parte. Lauterdikoan bataren ibilbidea aurtengoari dagokionez amaitu da. Elezkano Peñaren kontra galdu baitzuen final 8renetan. Peñak berriz final laurdeneki hasiera bikaina eman zien. Jakaren aurka ostegunean Sorian. Eta datorren ostiralerako prest da Zenoztarra Joseba Ezkurdiari aurre egiteko. Ostiralean Bilbogo Deportibo pilotalekuan neurtuko dituzte indarrak. Arbizuarrak eta Zenoztarrak. Eta partida irekia izango da, Bel. Markatu? Partida irekia izango dela Ezkurdian bai? Eta Peioen bai? Arteko. Partida irekia izango dela ematen du, bai. Bia jokatz... Eta gaina eske aurrekarik ere alaxe baitie. Urtero-urtero gixio ez dutzen Peio Etxeberria, baina guain artekoak uste dut denak Ezkurdiak irabazi ditula, baina beti izan du dira partidu oso borrokatuk eta ez du. Urtetik urtera, partidutik partidure ez du goak. Zabaleta Helenarekin. Trafiko ikaragarria dago une honetan hemen gauden tokia, baina tira saiatuko gara elkarrizketa egiten. Jose Javier, Zabaleta, zorionak. Eskerrik asko, Lena. Bueno, partidu bete-betea iruditu zaigu guri. Bai, bueno, gure aldetik nik uste dut Daniel eta biok partidu hona indugula. Gaur, bueno, bioi gauzak atera zaizkigu, bikote bezala, bueno, bikote hona osatu dugu, eta bueno, alde horretatik pozik. Elkar beti hartu izan duzu ondo, Danielek eta zeu. Bai, gainera, bueno, aspaldi berarekin jokatu gabe, eta bueno, gustora ez, gaur berarekin jokatzeagatik. Eta gira esan, bueno, irabazita, oso pozik. Zer modu sentitu zara zeu? Bueno, bazkeneko partidotan baino pixkatu beto, nabaritzen da, bueno, entrenatzen ja, pixkat entrenatzen hasi garela, gauzak zuzentzen hasi gara, eta bueno, behintzat gaur sentsazio hobegokin. Amazazpi eta malau ere izan zarete, leia estua izan da, gogorranik uste dute denak ere maila honean aritu zaretela. Eta bukaer aldera izan da alderik handiena, zergatik behar bada? Bai, hor amalau eta amazazpi jarri dira. Beraiek, bueno, erratxa ona hor euki dute. Eta, bueno, estutu digute pixkat, ez? Azkenean, bueno, mezortzitik aurrera, suerte pixka batekin, eta bueno, pixkate gehiu asmatuz, ba bueno, hogeita bira azkarri iritsi gara. Giro honekin ala egoiago jokatzen du pilotariak, eh? Bai, normalean frontoi honetan jende asko egoten da, eta gaur bezain, bueno, hainbeste zakit inoiz ikusi duan. Bueno, espero dute jendea disfrutatu izana, eta bueno, denei eskerrik asko etortze batik. Eskuak ondo? Bai, oso ongien. Ederki, ba, gozatu, eskerrik asko, Jose. Bale, eskerrik asko. Eta Xabier, saiatuko naiz, une batetik bestera Peio Etxeberria ekartzen, ez du 20 bira iristerik izan, baina jada badaki datorren ostiralean noren kontra jokatu beharko duen, eta bueno, ba, pixka bat partiduaz hitz egiteko ere bai. Ba, irabazleen arteko norgehiagoka izango da, eta irabazten duenak, ba, agian antxe lortuko du, urrengo eguneko, ez egun bereko emaitz, altsasuko emaitzaren arabera, behar bada, irabazten duenak, zuzenean sailkapena lortuko du finalerdietarako. Elezkanok Zabaletarekin jokatu du, aukera on asko sortu dizkio, baina 11 bukatutako izen ditu zaratamarrak. Aldua hiru besterik ez, hirurak erasoan. Peio Etxeberriak eginak 4, galduak 7. Sakez bat egin du Peiok. Tejadas beste bat. Airez egindakoetan dago alde handia 9. Bizkaitarrak bat, Nafarrak moztutako bat ere izan du Danelek. Eta atzean egindako bat, azkena. Aurkariei buruz gain pasatua. Zabaletak 4 egin eta 5 galdu eta agindu. Martijak 2 egindako.
Peio Etxeberria. Bueno, Peio, oira bira ez duzu iristerik, ez da baina partidu ona jokatu eta zoaztela etxera esango nukenik. Bai, bueno, igual hor, akats bat duzen dugu, ni, sobre todo ni, ez, Julenek uste partidu oso ona egin duela, fai hori gabe, eta bueno, gero Jose Kerega esko mandio, eta Danilek izan duena, pues bukatu du. Bueno, Lautarrikoan aritzu zinen, sorian, ostegunean, beraz, txipaldak eta denbora gutxian ere egin behar izaten da horrelako eta... Bai, bueno, partida polita, ez, gainera hemen Lekunberrin, frontoia topera, eta bueno, gure zonaldeko jende asko, eta, bueno, partida oso polita, eta, bueno, hau ja pasata, eta orain zentratu behar naiz nire rivalean. Bueno, dena ondo, eskuak eta gainerako denak ondo? Casi todo. Bai, dena ondo. nola ia dena, ia, ber, argitu guzu hori. Ez, dena ondo, ez, hain, bueno, nekatuta, baina, bueno, ez dago problemik. Bueno, Peio, ostiralean, Bilboko Deportibon, harrigarria, Peio Etxeberria eta Azkurdia eta Peio Etxeberriaren artekoa Deportibon jarri zana, baina Deportibon, Bilbon. Partidu ikaragarria, Josebaren kontra, beste kapitulu berri bat, lehia honena, eta irabazlea aukera asko final aurrekoetan egoteko. Bai, bueno, arraro, ez, bi napar izan da Bilbon, bueno, frontoi berria, ez naiz, inoiz egon, baina bueno, gauza politare bai, ez, hor erdi aldean gainea, eta bueno, partida oso zaila daukat, badakita zen olako ribala den, eta bueno, baina denak inoan bar gara. Iazko arantzatxori ateratzeko gogoz? Ikaragarriak. Bai, ez, bueno, azkenean ordu asko pasatzen gara elkarrekin, eta bueno, bueno, arantza hori hor dago, eta ber, aldugun atera. Batira, aurrak guztema dizu, atxeden hartu, alik eta atxeden handien hartu, eta osatu, eta ostiralera arte, eskerrik asko, Peio. Eskerrik asko. Beno, ba, arantza hor dauka, eh? Oso sakon sartu da, gainera. Hori, pintzatxo batzu egin ez da aterako. Beno, ba, esan du, pilotaleku berria, Peiorentzat, noski, pilotaleku zaharra da, historikoa da, Palarentzat bereziki oso garrantzitsua izan zena urte luzez, eta, beno, ba, bertako Klub Deportibo izeneko horrek lauterdiko txapelketako partida bat eraman nahi izan duara, eta gustura joango gara guere. Ordu berean, Altsasun izango da, multzo horretako galtzaileen artekoa, Jaka eta Salaberria nor baino nor gehiago derrigor irabazi beharreko partidan, eta Bilbokoa ikusi ahal izango duzue. Ezkurdia eta Etxeberriaren artekoa. Eta aurrez, bihar, oraintxe agurtu goitu Soroa, hirugarrenak ere, Uitziarra. Eta buruz-buru, bigarren mailako txapeldun izan da, noski. Etxena usiaren kontra galdu egin zuen, baina uste dut urteren batean irabazi zuela. Eta bai, gaur pilotari, oi asko pilota munduko, jende asko gaur hemen Lekunberriko jai pilotalekuan. Esan bezala, bihar Ezkurdin, Jaialai Lig txapelketako lehen edizioko finala. Aritz Erkiaga eta Gorka Sorozabal, Ludovic Ladutxe eta Tibo Baskeren aurka. Plazer bauzue, bihar arratsera arte, orain atzo. Peinak eta Elordik eta Peinak jokatu zuten partidaren zati batekin utziko zaituztegu. Izan untxa! Ongi izan!